Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da hamaika opari. Futbolaren munduan kontu zarugari, ez gara jalda ezagun bertain jokalari. Zoropila, ostiko talokaz pilaz. Futbola eta euskara. Euskara eta futbola. Gehiegitan harreman urria izan duten bi aldagai dira. Euskal Herriko zelaietan erdara da nagusi. Hala baina, azken urteetan euskara futbol munduan sustatzea helburu duten hainbat ekimen sortu dira. Ekimenetatik haratago, futbol talde bat ere azpimarratu daiteke. 12 futbol kluba. Bilboko bihotzetik Euskal Herriko futbol zelaietara. Gaurkoan, gurekin, 12 futbol klubeko presidentea dugu. Cristian, arratsaldeon eta ongi etorri. Opa, arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagaitik. Bueno, Cristian, goazen pixka bat futbol klubaren hasierara, hastapenetara. Badakigu askotan hasierak ez direla errazak izaten, eta imaginatzen dut ere futbol klub bat sortzerako unean lehen urte horiek edota lehen pauso horiek ematea ez dela erraza izango. Zuen kasuan, aipatu dugu Bilbo inguruan kokatzen den talde bat dela, baina goazen pixka bat hasierara. Nolakoa izan zen klubaren sorrera hori eta ze testu ingurutan eman zen? Klubaren testu ingurua esan dezakegu 2018-2019 garren urtean kokatu dezakegula. Garai hartan, klubaren talde eratu zuen, hobeto zanda, eratze talde horretan, geunden 3 abokatu, eta 3 abokatuak izateaz gain, ginen ere, Bizkaiko abokatuen elkargoko abokatu euskalduneko kideak. Eta garai hartan, elkargoko estatutu berriak onartzeko prozesuan geunden, eta gure batzordearen eskaeratako bat zen euskara elkargoaren lan hizkuntza izan zedin. Eta pizka bat jatorrizko idei horretatik sortu zen 12 futbol kluba. Egia da, gero, beste pertsona batzuk, abokatuak ez direnak, batu zirela, baina jatorrizko ideia hori izan zen. Eta, klub honen helburua zen bere egunerokoa euskara hutsean egingo zuena. Non eta Bilbon, jakinda gure herrialdearen hiririk populatuena dena, nagusiki erdalduna, eta aldi berean lotu nahi genuen euskararekin. Zergaitik, Bilbon eta Bizkaian oso hegemonikoa den kirola delako. Eta urte batzuk pasata eta gaur egun zenbat taldek osatzen dute 12 futbol kluba, eta ze mailetan aurkitzen dira talde hauek? Egun talde bakarra dugu, gizonezkoen senior mailan, egia da, kluba sortu genuenean, eta lehenengo bi denboraldietan emakumezkoen taldea izan genuela, hirugarren denboraldia azter geundenean, erabaki genuen, emakumezkoen talderik ez ateratzea, jokalari kopuru aldetik oso justu geundelako, eta ez genuen bermen nahikorik ikusten, normaltasunez lehiatzeko denboraldi horretan. Orduan, esan dudanez lehen, erabaki genuen hirugarren denboraldi horretan,
emakumezkoen talderik ez ateratzea. Geroztik, talde bakarrerekin geratu gara, gizonezkoena, hirugarren mailan, regional mailan, hirugarren mailan lehiatzen dugu, baina dena dela, ez diogu uko egiten, etorkizunean emakumezkoen taldea berreskuratzeari. Hemen, Cristian, aipatu berri duzu daukazuen taldea hirugarren regional maila horretan dabilela. Geroxago pixka bat landuko dugu Hamabi Futbol Kluba zergatik den hain berezia, baina lehiari dagokionez, denboraldi hasieran ezarri zenuten nolabait denboraldi hasierako helbururik edota nolabait lehiatze hori bigarren maila batean geratzen da eta beste gauza batzuei garrantzia gehiago ematen diozue. Denboraldi hasieran egia esan da, guretzako 2025ko uda zaila izan zen. Zergaitik, jokalari askok talde utzi zutelako, beste talde batera joateko, eta horrek behartu gintuen, ia zerotik taldea eraikitzera. Gutxi gora bera, egungo plantillaren erdia berria da, aurten iritzi berriak, beraz denboraldi hasieran, irailean, ez genuen helbururik zehaztu. Zalantza handiak genituelako, taldeak ia nola lehiatuko zuen. Zorionez, gaur egun esan dezakegu, taldea igoera postuan dagoela, bigarren mailara igotzeko, eta esango nuke asko gozatzen ari garela. Eta ez soilik taldea igoera postuetan dagoelako, baita ere, kontzienten garelako nola geunden, orain dela hilabete batzuk, denboraldi hasi baino lehen, eta uste dut, gozamen hori bikoitza dela. Ea, horrela jarraitzen duen. Eta kirol emaitzetatik jaratago, Cristian, ze ikuspegi edo balio izan ditzake Hamabi Futbol Klubak? Badakigu badituela ezaugarri propio batzuk, zein esango zenuke direla ezaugarri horiek edo pixka bat beste taldeengandik desberdina egiten dutena Hamabi Futbol Kluba? Klubaren ardatza bera euskara da, gure bihotza da, are gehiago, guk partio jokatzen ditugun kamisetan, bertan badaramagu batetik aurrekaldean Euskal Herrian euskaraz leloa, eta gero atzekaldean euskara jalgiadi plazara leloa ere, ezta? Baina horrek bereziak egiten gaitu, Bilbon eta Euskal Herrian zoritzarrez, baina beste elementu bat, edo bereizten gaituen beste elementu bat lurraldetasuna. Esango nuke dela. Dugun ikuspegi nazionala. Hori, urteekin lantzen ari gara, eta horren adibide da Nafarroako Union Tutera, eta Nafarroako Arranoak taldeekin ditugun harremanak. Guretzako bide lagun direnak. Azken urteetan esaterako birritan ospatu izan dugu Euskara Nazioarteko eguna Tuteran, non eta Nafarroako herriberan, eta baita ere denboraldi bukaeran, Lezaman, atletiken instalazioetan, antolatu izan dugu Euskara Jalgiadi plazara futbol txapelketa. Eta bi ekitaldi hauek, egia da, talde hauekin batzen gaituena Euskara da, hori da elementu identifikatzailea, baina era berean nahi genuena zen, Bilbo, Tutera, Ortzaize, Zestoa, realitate
oso desberdinak izan da, txapelketa honen bitartez, bueno, herri beraren parte garela irudikatzea. Bueno, interesgarria, Jose Mari, ez dakit denboraldi amaieran akaso tarte bat atera beharko dugu txapelketa honetara gerturatzeko. Kasu honetan, Cristian, Jose Mari eta biok askotan hitz egin du baita ere gure artean, zoritxarrez Euskal Herri mailan euskararen erabilera oso apala dela, baina gainera zenbait sektoretan eta zenbait eremutan erabilera hori are apalagoa dela, ez? Eta bereziki kirol munduan eta zuk aipatu duzun moduan futbolean, naiz eta eremu euskaldunetako herriak izan, askotan futbol partida bat ikustera goazenean, zelaian entzungo ditugun entrenatzaile edota jokalariak gehienak erderaz aritzen direla, ez? Zuk aipatu duzu zuentzako ere euskararen erabilera oinarrizko zerbait dela, klubaren barnean, nola bultzatzen duzu euskararen erabilera hori eta ekimen edo proiekturik garatu izan duzue? Bai, azkenean bueno, lehen esan dudan ez, klubaren helburua zen, bueno, lan hizkuntza, hau da, bere egunerokotasuna euskaraz bakarrik egitea. Eta bueno, esan dezakegu hori lortzen dugula. Egunerokoaz zer esan nahi dugu, esaterako sare sozialetara igotzen ditugune publikazioak edo komunikazioak horiek euskaraz izaten dira. Zelan ez, entrenatzaile eta jokalarien arteko komunikazioak euskaraz izaten dira. Guk administrazioagaz, normalean Bilboko udalarekin izaten ditugun komunikazioak euskaraz izaten dira. Zuzendaritzako batzarrak izaten ditugunean euskara hutsean izaten dira. Orduan baita ere, bueno, partidu baten ondorioz txartelak egoten diren, eta bueno, horiekin ados ez bagaude, eta alegazio idazkiak egin behar baditugu, horiek ere euskara hutsez egiten ditugu. Orduan, bueno, nire ustez hori da, lan hizkuntza euskara izatea hori da, egunerokotasunean euskaraz aritzea, eta bueno, helburua da, nolabait, bueno, bestei eragitea. Hau da, taldeko Bilbao Kirolak eribera, Bilbao Kirolak da, nolabait, izan da, Bilboko udalaren kirol esparrua kudeatzen duen instituzioa, hori eragitea, gure taldeko jokalarien gurasoei, beste taldei, epaiei, helburua da, beraiei eragitea. Eta gero ere, bueno, saiatzen gara, bueno, bestelauk ekitaldiak ere egiten euskararen aldelen aipatu dut, denboraldi bukaeran antolatzen dugun euskara ialgia bi futbol txapelketa, baina, bueno, orain dela esaterako, orain dela bi urte, ekintza batzuk egiten hasi ginen, esaterako, ikaskoli eta herrigora ekimenetan parte hartzen, Zuberoako ikastolak eta Nafarroako herriberako euskalgintza ekonomikoki laguntzeko asmoarekin, bueno, gabonetako saski batzuk erosten ditugu, eta gero horiek, bueno, bazkideei banatzen diegu, eta baita ere, jokalariei, beti ere, bueno, euskararen irizpidea kontuan hartuta. Hau da, banatzen zaio, aldagelan, euskara gehien egiten duen jokalariari, esaterako. Bueno, albiste hona eta pozgarria, esan azteko lan guzti hori eta euskara gutxian egitea, eta espero dugu ere, askorentzat eredu bezala izatea. Eta pixkat aipatu duzu jokalarien arteko komunikazioa, jokalariari egiten ematen zaio komunikazioa, baina imaginatzen dugu taldeari izten dira jokalari guztiak ez direla euskaldunak izango.
dakit nola lantzen duzuen, haien integrazioa, edo badaukazun esperientziarik pixka bat gehiago nabarmenduko zenuenik? Nik beti esaten dut oso gure taldean oso errealitate desberdinak daudela. Badaude, ni bezala, bueno, euskararekin egunerokoan harremana dugunok, badaude jokalariak ikastolan ikasi dutenak, badaude ere Bilbon jaiotakoak, baina euskararekin harremanik ez duten jokalariak. Esango nuke agian kasu horietan, hobeto moldatzen direla ingelesez, euskaraz baino. Realitate hori ere badugu gure taldean, eta gero, zuk esan duzunez, badaude ere Euskal Herritik kanpo jaiotako jokalariak, eta gure kasuan gu guztira, eta 5 jokalari gara, eta taldean, eta horietako 3 Euskal Herritik kanpo jaio dira. Horietan, bueno, beti izaten da erronka bat, hau da, egoera hauek nola kudeatu, nola integratu jokalari hauek aldi berean klubak ez dezan nortasunik galdu. Eta guk egiten duguna oso simplea da. Taldeari, hau da, entrenatzaileak edo nik komunikatu behar garenean taldearekin, komunikazioa euskara hutsez izaten da, eta gero jokalari hauek, euskaraz ezakiten jokalari individualki azalpenak gaztelaniaz ematen zaie. Orduan esango nuke hor, 2 printzipio ditugula. Batetik, kluba irmoa izan behar da bere nortasunarekin, eta aldi berean, konpromesu hori adierazten duen edozein jokalariari, ateak irekiko zaizkio eta lagunduko zaio. Eta esango nuke, orain arte, ni behintzat pozik nago kudeaketa horrekin, eta esango nuke irakurketa positiboa egiten dudala, badugulako jokalari bat, Hego Amerikan jaiotakoa, eta hasieratik gurekin dago taldean. Hau da, 2019-2020 garren denboralditik gurekin dago taldean, oso eroso dago, oso pozik dago, eta saiatzen dena partiduetan, entrenamendutan, saiatzen dena, hitz solteak, esaterako, bakarrik, irten, terminologia hori erabiltzen bai entrenamendutan eta bai taldeetan, eta hori positiboa da. Oso interesgarria, gaur egun horrelako sare euskaldunak eskaintzea ez da erraza, eta aipatzen duzu moduan, ez? Modu natural batean, euskaraz aritzen den inguru batean euskaraz ikasi nahi duen edonork eta taldean ikasi nahi duen edonorentzat, esango nuke, oso proiektu interesgarria dela. Zu, Cristian, aipatu dugu klubeko presidentea zarela, zertan datza zehazki zure eguneroko lana? Zein dira presidente gisa, gehien gustatzen zaizkizun lan horiek, eta kaso zein dira zailenak edota pisutsuenak? Begira, hor esango nuke, lehen galdetu didazu, klub honek ze berezitasun dituen, aipatuko nuke beste bat, eta da, nire kasuan, presidentea izatea zain, aldi berean ere taldeko jokalaria da, naiz. Eta horrek esan nahi du, momentu oro jokalariekin nagoela. Entrenatzen dut, eta asteburutan ere partidoetan egoten naiz. Eta niretzako erronka da, edo helburua hobeto esan da, taldean giro lasai bat egotea. Leia egotea, baina leia sanoa. Eta horrek
exigitzen du gauza oso zail bat. Eta niri behintzat asko gustatzen zaidana, eta da, zelan edo alan, harreman pertsonalak kudeatzea. Jakin da oso zaila dela, ze azkenean, 25 pertsona gara taldean oso desberdinak, askotan berekoiak, adin desberdinetakoak, batzuek gehiago jokatzen dute, beste batzuek gutxiago, eguneroko desberdinak ditugu, eta bueno, horrek exigitzen du empatia asko, eta behintzat atal hori niri asko gustatzen zait, eta esango nuke klub batean hori dela atalik zailena. Eta, pixka bat aipatu diguzulen egiten duzuen lan guztia eta, baina voluntariatzak edota auzolanak zer pixu dauka klubaren funtzionamenduan? Kasu honetan auzolana dena da, gu ez garelako bizi euskalgintzatik, konbentzimenduz gaude hemen, nire kasuan euskara zalea naizelako, eta baitere euskal zalea naizelako. Eta azken finean, gure egunerokoan beste gauza batzuei, denbora kentzen diegu, proiektu hau aurrera ateratzeko. Eta auzolanaz harago, ere azpimarratuko nuke, eta hau euskalgintzan asko ematen da, eta adibide bat da, Hamabi Futbol Kluba da, autoeraketa. Kluba hasieran, martxan jartzeko, gutariko bakoitzak, esfortzu ekonomiko bat egin behar izan zuelako, kluba hau martxan jartzeko. Cristian, hitz egin du pixka bat iraganaz, proiektua eta taldea nola sortu zen, baita ere azken urtetako bilakaeraz, aipatu duzu 2025 urteko uda ez zela xamurra izan, ez zela erraza izan. Etorkizunera begira pixka bat, zeintzuk dira klubaren helburu edota proiektu estrategiko nagusiak? Hilabete honetan zehar zuzendaritzako kideok batzartu beharko gara pizka bat, ertaineko bide hori diseinatzeko. Gure zuzendaritza berria da, iaz eratu zen, uda lehen esan dudanez, mugimendu asko egon zen, epe motzean pentsatzera behartu gintuen egoerak, eta orduan ez duenen aukerarik izan, epe ertain, epe luzera begiratzeko, eta nik uste dut hilabete honetan zer, epe ertaineko bide horri diseinatuko dugula, eta ziur nago, hainbat gai egongo direla mai gainean. Horietako bat, eta lehen esan dut, ez diogula uko egiten nesken taldea berreskuratzeari, zerraitik ez umen talde bat izatera, eta gero, euskara eta ikuspegi nazional hori konpartitzen duten beste klub batzuekin harremanak eratzeko, ezta. Azken finean, klubaren helburua izan behar da, ahalik eta gehiago eragitea. Ahalik eta bai Bilbon, bai Euskal Herrin mailan, ahalik eta pertsona gehiagoengan heltzea, eta ahalik eta klub gehiagoetan edo gehiagoren lan hizkuntza nolabait aldatzea edo eragitea, ezta? Bale, oso ondo.
Bueno, pixka bat amaitzen joteko, ez dakit ze mezurekin edo amaitu nahi duzun, elkarrezketa hau mezuren bat edo eman nahi bali duzu, eta bueno, pixka bat ere taldearen inguruko informazioa gehiago, edo egunerokotasunaren inguruan, norbaitek gehiago jakin nahi badu edo, nun topa dezake informazio guzti hori. Bueno, hor, informazio nahi duenak, nahiko aktibo gara sare sozialetan, Mhm. guk erabiltzen dugu Instagram eta Twitter, astero publikatzen ditugu gauzak, eta gero sarean ere, gure klubaren izena jarrita, guri buruzko informazioa lortuko du erraz, adibidez urte hauetan izan ditugun erreportaiak, eta uste dut bereziki polita dela 2019ko abenduan EITBek egindako erreportaia, bertan agertzen da, ageri da ere Jose Angel Iribar, gure orezko bazkidea, eta erreportai hori azpimarratzen du, iruditzen zaidalako, oso polita delako, eta baita bertan Jose Angel Iribarrek bazaltzen duelako, zergaitik egin zuen bat gure klubarekin. Eta era berean, euskara, gu entzuten ari diren euskara zalei ere, eskatuko nieke gure proiektua jarraitzeko, esaterako sare sozial bitartez, eta baita ere, gure proiektua ekonomikoki babesteko esaterako, bazkide eginda, ez? Azken finean uste dudalako, euskarak erronka handiak dituela, joko zelai batzuk dituela, eta uste dute horietako bat aisialdia dela, eta komenigarria da, aisialdearen inguruan mugimendu indartsu bat egotea, eta aldi berean autonomoa izango dena. Esango nuke, Cristian, eredu zaletera, eta ea etorkizun hurbil batean ere zuk aipatu duzun moduan, talde gehiagok horrelako sare trinko bat eratzeko aukera duzuen, eta ez hori bakarrik, baizik eta ea etorkizun hurbil batean ere geroz eta gehiago entzuten dugun euskara naturaltasunez futbol zelaietan, ez? Jose Mari eta biok saiatuko gara Bilbora gerturatzen partiduren bat edo eta kluba gertutik ezagutzeko, aipatu duzun denboraldi amaierako txapelketa hori ere benetan interesgarria da. Eta gure aldetik, Jose Mari, dakit beste galderarik egin nahiko zenuken, baina benetan interesgarria izan da, Cristian, eta esan bezala, oso eskertuta horrelako elkarrizketa bat egiteko aukera izateagatik. Bai, eskerrak zuei egiten duzuen lanagaitik, eta aldi berean, guri aukera emateagaitik, gure proiektua azaltzeko, geografia osoan, ez da? Hemen aipatu duzu eta polita litzateke egia esan, horrelako proiekturen bat sustengatu nahi duen edonork, eta euskaltzalearen edonor, proiektua babestu bezala, bai bazkide izan da, edota bai babesle moduan, eta ea horrela ere, horrelako proiektuak edatzeko aukera dugu. Beraz, aipatu bezala, 12 futbol taldearen sare sozialak aurkitu ditzakezue, bai Instagram eta bai Twitter kontuan, eta horrez gain, Cristian okerrez banago, web horri bat ere baduzue, hortaz, bertan ere jendeak aurki dezake informazio guztia. Bai, egia da, web horri aldea, eguneratu behar dugula, lehen esan dut, nahiko aktibo garela Instagram eta Twitterren, pendiente daukagu ere, web horri alde horren eguneraketa, eta, denbora dugunean, segurazki, baita ere, aurpegi berri eman barko diogula web horri aldeari. Horrelaxe utziko dugu, ez dakit jende asko gala gutxik ezagutzen duen 12 futbol taldea, baina, gure podcast
1 milionetatik ere gustatuko litzaidake pixka bat proiektua zabaltzea eta jendeak ere gehiago ezagutu dezala. Beraz, Cristian, eskerrik asko eta nahi duzunean hementxe izango gara. Eskerrik asko zuei laster arte, agur. Besarkada bat. Bueno, hori, Josu, plazerra hemen izan da, hemen Cristian gurekin ukitzea, gure bigarren elkarrizketa, lehenengoa aratzekin euki genuen, duela ja, pare bat hilabete pasa dira. Bai. Kroaziako futbola, eta han prestatzaile euskaldun batek duen bizitza, eta orain, bueno, Bilboko azpiko mailetan daukagun talde bat, ez? Bueno, gu gipuzkoarrak izandik ere, pixka bat, agian ez dago inbeste ezagutzen Bilboko B mailetako futbola. Eta, bueno, esan dezakegu ere, badaukagula pixka bat. Talde kutxun bat orain, handikan. Bai, alaxe da. Nik esango nuke akaso Euskaldunen artean ere askok ez dutela proiektu hau ezagutzen, eta bueno, gaur Kristianek azaldu dizkigun ekimen guzti horiek ez direla hain ezagunak, eta esan bezala, Bilbon dagoeneko badu talde kutxun bat, eta nire gustatuko litzaidake asko Kristianek aipatu duen hori, pixkanaka ere saretzea eta trinkotzea. Euskal taldeen artean horrelako harremanak lantzea eta euskarari ere futbol zelaietan, Europian, lehentasuna eta txoko bat ematea gutxienez, leku bat. Bai, bueno, ikusi ezakagu ere hemen, futbola, kirol, bueno, gu oso kirol, asko gustatzen dugu kirol bat da, baina kirol simple bat izateaz gain, ez, sekulako tresna sozial bat izan ditekela, eta sekulako jartzuna, horrelako gauzetarako, ekimen sozialetarako, eta benetan eskertzen dugu Kristian eta 12 talde osoari, euskararen alde egiten ari direna, eta egia esan, sekulako poza da, niretzat behintzat horrelako zerbait ikustea, eta ea jendeak, edo gainontzeko klubek edo eredua hartu dezaketen. Bai, nik Kristianek aipatu duen gauza bat azpimarratzearren, iruditzen zait askotan euskaldunok, bai kalean, bai lagunen artean, bai tabernetan, beste pertsona batzuekin elkartzen garenean, badugula joera askotan ez, erdarara pasatzeko, baten bat euskalduna ez bada, eta Kristianek aipatu duen adibide hori asko gustatu zait. Urte asko 12 futbol klubean daramatzan pertsona bat, bera ez da euskalduna, baina hor giro euskaldun batean dago, egunero, eta bera guztiak bezalaxe guztiz integratuta, ez? Esan nahi dut, askotan euskaraz ez dakien pertsona horrek ahalegin hori eginez gero, oso ondo integratu daiteke, eta hizkuntza ez da inoiz arazo bat izango, baizik eta horixe integrazio erreminta bat izan daiteke, Kristianek azaldu duen moduan. Bai, beraz hori, pixko bat hori, eta gero aipatu digu ez, agian Bilbo inguruan euskara ez dela, bueno, hizkuntzarekin indartsuena, baina gero adibidea jarri digu, eta badaukala harremana tuterako Union Tutera taldearekin, edo iparraldean, zaitiz taldean izenaterako. Arranoak taldearekin. Arranoak taldearekin, harreman dutela, euskaren alde ere asko ite duten bi talde, eta, Bilbon gauza zaila balin badago, Nafarroako herriberan edo, eta Ipar Euskal Herrian, zer esanik ez, beraz, ea ere talde horien inguruan badaukagun noiz daukera informazioa gabiltzeko edo, eta elkarrizketaren bat burutzeko, baina, batzuk ere, beste esparru batzuetan erbaitugu elkarrizketa batzuk bideratuta, beranduago iritsiko direla saio honetara, baina egia esan oso gustero galtu naiz, Kristianek kontatu digunatik, eta benetan pozik horrelako taldeak, futbolaren laguntza, horrelako ekimen sozialak egiten dutzen taldeak daudela jakiteak posten hau. Horixe da, guk ere eskertuko genuke horrelako elkarrizketak gustatzen bazaizkizue, bai sare sozialen bitartez eta zuen familian eta lagunen artean zabaltzea, saiatuko gara geroz eta elkarrizketa gehiago ekartzen, baina, bigarrena izateko oso mamitsua iruditu zait, eta aipatu zuen moduan, etorkizun hurbil batean ere baitu beste hainbat proiektu eta, saio berezi prestatuta, baina pixkanaka izango dugu elkarrizketa gehiago egiteko aukera. Hori da, beraz,
plazerra, saio motzagoa elkarrizketakin pixkat. Ezin ditugu orduak basa, baina egia esan berez mamitsua eta oparoa, beraz, hurrengo saioan ere, hemen egon nahi zurekin, Josu. Horixe da, beti bezala, gaizki esanak barkatu, eta ongi esanak gogoan hartu, Jose Mari, hurrengo azterate. Beren, Josu, aste hona pasa eta Agur, txintxo agur. izan. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Euskara jarda ezagun bertain jokalari